Txakurgorria sormen kolektibokoa Malen Marine eta Nerearekin batea. Aurten Goien kale 36en jarri dugu estana, estan erdi hartu dugu topaturekin, eta aurreko urtetako liburuak eta gure produktuak ekartzeaz gain, bi nobedade edo nagusi ekarri ditugu. Batetik hau, Memoria Lehortzen izenekoa, 12 postalez osatutako bilduma bada, erakusketa bat genuen Lekunberriko B eta B espazioan, eta bertan kontatzen da memoria arazoak edo izaten hasten den emakume baten historia, 12 postaletan eta 12 koplarekin lagunduta, eta 12 postalak daude hemen. Eta bestetik Lau Azka izeneko liburua ere atera dugu, lauon arten sortu dugu txandaka, bakoitzak 4 egun izan ditugu sortzeko, orduan kate moduko bat osatu dugu, bakoitzak edo idatzi edo ilustratu egiten zuen, horrengoari pasa, eta hola txandan osatu dugu Lau Azka izeneko.